Felipe. Altza, Felipe! Ez, Mirri, ez, hola, ez dela. Altza, Felipe, baizi. Altza, Felipe! Kulpa osoa txiribitonena du. Lerdo aurpegia gartzen dik eta horrela izindia kontzentratu. Ez da harritzekoa, txiribiton aspertzea. Iren saioak ikusita entzunaz. Zer, noiz bukatuko dugun? Ez dakit. Txiribiton baina, iritzat. Erregalioa dia, begira. Ez dakit zer dan, Kanariasitik ikarri zidatek. Eta xeratik txiribitonentzat erregalia eta ez niretzat, Txiribiton delako aspertzen dena, eta berriz aspergarria. Bideojokua da! Truke egingo diegu. Txiribitone kanta esala eta ni erituko nago bideojokoarekin. Ondo da. Orduan, izango izenetik aurrera mutu eta txiribiton berriz kantari. Utzi, gainera bideojokoak zeskia gustatzen. Eseritaz gaitezen berriro. Ja. Altza, Felipe. Altza, Felipe! Irri orain txiribitonen aitzekirik ez daukak, Urduri jartzen opere ñaka horrekin, ñaka. Tira. Txeko pargarriak egiten dituen Martxelino honek txiribiton. Ikusi nahi duk. Mira. Txiribiton. Acabo. Mirri, txiribiton, gozaltzera! Goxaltzera, potolo! Ta izte, txiribiton. Hau, ez dago ulertzerik. Ni jango dia bere goxaria. Txiribiton! Iri neskatilak nola gustatzen zaizkik? Hile horiak ala beltxaranak? Beraz. Eza txiribiton, baldaki gauza bat. Hausoko neska berri bat etorri duk. Txe guapa den espezial. Ega ligatzen dudan. Berarekin zita indiat. Maniak. Bere besitorriko nauk, Xertos. Hauxe da, gure etxea. Kaixo, txiribiton. Ai, txiribiton. Zer modu zara? Eta nixe. Zu ikusi zaitu. Baina, txiribiton, gero arte. Txiribiton, gero arte. Ederra baiaskoa, Mirri? Bai, lastima bukatu xana. Txiribiton! Mirri trukatu egin diplatera? Txiribiton, afaldu gabe ezin duko era joan. Tira, hartzak janaria, jantza janaria eta guztak bideojokuan. Txiribiton, jantza bideojokua, eta ni jango diatu jaskua. Mirri. Tira.
Mirri, txiribitorekin hitz egin beharra zeo. Badirudi beste mundu batean bizi dela. Ni basekia zer egin beharren. Maila handi bat hartu eta bideojoku hori txikitu. Berarekin hitz egin beharra dugu, konturatu da zen egoera larrian dagoen. Hitz egin. Txirri diplomatikoa. Ez duk etxer konponduko. Nik konpondu beharko diat. Baina txiribiton, ez adiz konturatzen nire bideo jokuzaletasun horrekin giro erabat lardaskatzen ari aizela. Nolako berria dakarren egunkaria gaur! Isugarria. Bideo jokuak burua lertzen omen diate. Txiribiton, bideo jokuek burua lertzen omen ditek! Hori ez da egia, Mirri, hori ez da egia. Egia da, ona hundirik ez dutela egiten, hori bai. Eta zergatik ez da egia hori? Nik hori ikusi arte bintzat ez dudalako sinistuko. Ez? Orain sinistuko duk! Txiribiton, botazak traste hori! Altza, Felipe! Txiribiton! Ara, gaurtik aurrera ez eizen saiotan nospertuko. Ireta soluzioa pentsatu diat. Zuzendaria izango aiz. Zuzendaria? Baina kantatzen etzekik eta, mesedez? Kantatzen etzekik, baina gaizki egindakoak zuzentzen bai. Ja. Altza, Felipe! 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 Eta gure programa amaitzera doa. Tastero egiten dugun era berean. Altza! Barka. Astero egiten dugun bezala eta era berdin-berdinean altza! Tira, ez da zer gertatu. Beti bezala altza Feliperekin, altza! Beno, hau zer da, boikota edo ze arraio dau. Hemen boikota dago edo ze arraio dago. Soldata! Soldata! Ordaindu! Soldata! Ordaindu! Soldata! Jose Mari, hau zer da, boikota edo ze arraio egiten ari zerate? Barkatu Txirri, baina azkeneko hilabeteren soldata ez diau kobratu. Ez duzuela oraindik? Oraindik kobratu berri. Mirri eta Txiribiton eman izuen sobre horrekin zer egin duzuen. Non dago sobre hori? Sobrea, hemen sobrea, bida. Hemen zeo, baina... Utxik! Mirri eta Txiribiton zer egin duzu hemen barnean zeuen diruarekin? Oso ondo gorretaseok, Oso ondo zeok, kajan, goxoki dendako kajan. Lasai Txirri, lasai. Badakitzu zurekin eta aurrekin oso gustora jotzen dugula. Baina nahi genuen denok jakitea Mirri eta Txiribiton ze apareju parea den. Altza! Altza!
la, la, la,